Eta, karo, gero garritorre zen da, ama maestra barun hori, desterra ginen. Bai. Desterrau, maestra morun desterrau. Bai, ez dutzen izten beharriten. Herri bat, hau digo, gure nuke zeutua herrize, Terradillos de Templarios, Palencien da, hori herrize. Bai. Ara, da, karo, nire ama ume txikiz eta ezin izan juen. Da, esan juen, da, klasie kendu jotzen. Da, gero, nire amak, han behien geuzan, ez hau monu kasa palatioan etxien, da, etxien emute ban eskolia. Bai, hori xe, ez da? Zer jente asko joaten zan etxera, ez da? Gure etxien zan, laro gai dutiko bai. Eta zelan, etxandaka edo... Ertzetan, pinite kajak, eurosko kajaketan, jarreke, da hori, laro gai dutiko bai. Nik akorretena, marino lejarretai, moku zema jaten zuen zen, da, neupe, erakusten ezan da, katoie, erakusten. Orduan, eskolara joaten zirenak bere gero partikular modun joaten ziren zure amara edo zeure amara izan bakarrik joaten ziren? Geuro amana bakarrik, eta gure ama gurien sartzen ziren ordu bat errizetan, dara konbiben, ati izte zan, da behan doa handuik, da bost derdik arte,